euskaldun egiten gaituen euskarak. Dakizuen bezala, gaur, euskararen nazioarteko eguna ospatzen da munduko txoko guztietan. Eta nola ez, hiruran ere alaxari gara. Herrialde txikia bagara ere euskaldunok kontinente guztietan gaude eta euskara gutxien espero dugun bazterretan entzun daiteke. Euskararen nazioarteko eguna ospatzen aspaldi hasi ziren. 1999ko abenduaren 3 hain zuzen ere. Gaurko egunean ere ospatzen jarraitzen dugu. Aipatu dugun moduan, badira ehunka euskaldun munduan zehar. Baina oraingo honetan, Euskal Herrira bizitzera etorri eta euskara ikasi dutenak edo ikasten ari direnak aipatu nahi ditugu. Geroz eta euskara ikasle gehiago dago gure artean, eta hori ere aipatu eta goraipatzeko arrazoia da. Gure hizkuntzaren mesederako baita. Gure artean ere baditugu horrelako kasuak. Guk bat aipatuko dugun arren ez genuke beste inor gutxietsi nahi. Bera ezaguna da herrian, tabernariaz gain musikaria ere bada eta. Andaluziako herri txiki batean jaio eta hezi zen. Orain dela 8 urte Euskal Herriaz maitemindu eta bertan geratzea erabaki zuen. Eguneroko bizitzan gazteleraz moldatu bazitekeen ere bertako hizkuntzak euskarak gehiago erakarri eta euskaraz bizi nahi zuela erabaki zuen. Bera da gaurko gure gonbidatua. Honez gero, zeinetaz ari garen jakingo duzu ezta? Bai, Jose Martin da aurtengo euskararen eguneko gonbidatua berazia bulekin batera. Ikastolako ikasleekin batera abesti batzuk prestatu dituzte. Besterik gabe, txalo bero bat eta ea gustuko duzuen eskainiko diguten kontzertutxoa.
izango, baina horrela, etzen gehiago txoria izango, eta ni txoria nuen maite, eta ni txoria nuen maite. Zorgintxo txiki-txikiak beten da handira eta bira. Kabel